Gaurkoan niretzako egunik gatzenean, bai arlo pertsonalean eta bai instituzionalean, Galdakaoko korporazio guztiarekin batera, Odeiren familiari gure dolumina emon nahi dotzegu publikoki. Eta barriro be, euren behar izan guztietarako eukiko gaituela berretsi gure deutzegu. Gaur, Antwerpeneko fiskaltzak emondako datuek zama handia suposatu dauztudan hori. Odei bizirik topatzeko ametsak enduaz. Kolpe latza da, danontzat eta batez be 853 egunez bere desagerpen egunetik esperantza bizirik mantendu dauen familiarentzat. Odei, gure herrikide Galdakostar gazteren heriotza behin konfirmatu dozkuela, zein edo zeintzuk izan ziren eta zergatik egin zuten galdetzen dotzegu gure buruari. Gaur, Antwerpeneko udaletxean aitat amak planteatutako eskakizunak gureak egiten doguz, bere heriotza argitu daiten eskatuz, erantzunkizunak zuritzeko asmoz. Ez doguz Antwerpeneko eta Bruselako egun honek aiztuko, eta elkarregaz partekatutako hainbat guneek ez dabe bilatutako amairerik eukiko. Galdakao, herrikideok, kalera urten garaia 900 egunetan, zehar, Odei etxera itzuli daiten. Ez da posible izan, ordez, egin beharreko guztiaren oihartzuna geratzen da. Danok, Odei garela, zerura argi eta ozenki oihukatzeko gainean. Ezetu barik, Odeik gure barrukorik onen atera dozku, elkartasun eredulez, Europan zehar azalduaz. Gai honetan emondako laguntza eta babesagatik, herritar, erakunde eta agintari guztiei gure eskerrik zintzoena. Goian bego.